Bueno, mezu bat baino gehiago helarazi nahi dugu. Hain zuen ere, bide eman euskarari esaten dugunean, Nafarroako gobernuari esan nahi diogu, neurriak jarditzala euskarari bide emateko. Azken urtean egia da, aldaketa batzuk egon direla, zorioneko aldaketak egon direla, euskaraz bizi nahi dugunontzat, baina gure ustez neurri ausartagoak behar ditugu benetan euskaraz bizi nahi duen gizarte horri erantzungo basaio. Bestalde, bide eman euskara izten dugunean, adierazi nahi dugu bide eman justiziari, bide eman oreka sozialari. Tamalez, entzuten ari gara, sektore batzuk berpiztu dira eta hasi dire esaten halako neurriak hartzen direnean jendea diskriminatzen dela, hori gezurra da. Benetan, oreka soziala bermatu behar bada, euskarari bide eman behar zaio. Eta hirugarrenik, bide eman euskarari gogoratu nahi dugulako, azken urtean euskalgintzak eta euskaltzaleok lanean jarraitu dugula eta euskarari bide ematen jarraitu dugula, eta hori ere erakutsi nahi dugu ekainaren 4an. Orain dela urte bete justo eraikin honetan milaka euskaltzale batu ginen eta hor jaso genuen nondik jo beharko lukeen hizkuntza politika berri batek. 3 zutabe nagusi, ezta batetik korpus juridiko egokia, harritu gintuen ikusteak aldaketarako alderdiek desadostasunen barruan sartu zutela Paskuentzaen legearen aldaketa, eta hori guretzat kezkagarria izan zen, baina iruditzen zaigu korpus juridikoan aldaketak eman behar direla. Nafarroako administrazioak plangintza bat behar du euskalduntzeko eta euskaren erabilera normalizatzeko. Eta hirugarrenik baliabide handiagoak behar dira. Egia da, aurten aldatu egin direla aurrekontu hobeak ditugula, baina gure ustez hizkuntzaren berreskurapenak are bitarteko gehiago behar ditu. Helburu hori aurrera eraman behar da instituzioen eta euskalgintzaren arteko konplizitatearekin. Hizkuntza bat berreskuratuko bada, hizkuntza politika egokia behar du, eta hizkuntza bat berreskuratuko bada gizartearen babesa behar du. Iruditzen zaigu, orain abadagune egokia dakagula horretarako, eta abenduan ere parlamentoan alaxe eskua luzatu genion gobernuari, gure ustez, hizkuntza politika ausarta hori guztion artean egin behar dugulako. Denetarik dago jasota, alegia hitz egiten da lege berri batez, hitz egiten da helduen euskalduntzeak hartu behar duela izaera estrategikoa, hitz egiten da euskarazko hedabideen inguruan, hitz egiten da herritar euskaldunak bermatuko dituen hezkuntza sistema bat behar dugula, hitz egiten dugu euskaren arnasunek behar duten garrantziaz, hitz egiten dugu lan mundua euskalduntzeko neurriak hartu behar direla, alegia 13 proposamen horietan saiatu ginen, euskaraz bizi nahi dugunok amets hori errealitate izateko nondik jo beharko lukeen hizkuntza politikak. Hori urratz bat izan da, zalantzarik ez, eskakizun historiko bat, ulertezina zen zergatik Nafarroan lurraldearen zati batean ikasleei ezitzaien aukera eskaintzen eskola publikoan euskaraz ikasteko, erabat diskriminatzailea izan da, eta egia da, hor aurrera pausua eman zela. Guk positiboki baloratu genuen, baina ezan bezala, urratz gehiago eman behar dira. Ez dugu lertzen zergatik sortu zen zalaparta hori. Lehen esan bezala, hizkuntza eskubidez ari garenean, oreka sozialaz ari gara, justiziaz ari gara. Orduan, harrituta utzi gintuen sektore batzuk esatea hor hartu ziren neurriak diskriminatzaileak zirela. Hori ez da egia. Hor hartu ziren neurriak ziren benetan herritarrak berdintasunez tratatzeko.
aldatuko dugu plana, hor zaudetela. Bai, badu, baina nik uste dut euskaldunok eta euskaltzaleok sekulaz diogu beldurrek izan lanari. Alegia, hori ez da guretzat arazoa. Guk lan egingo dugu, lan egiten jarraituko dugu, ilusioz, determinazioz eta pasioz. Hortaz, lana dagoela, bai, egia da, baina gogoa eta grina ere bai. Bat, bi, eta hiru. Bide eman euskarari, euskaraz bizi nahi dugu. Eskerrik asko. Hobetu mesedez. Bai. Euskaraz bizi nahi izatea oinarrizko eskubide bada, eta iruditzen zaigu horri begira lan egin behar dugula. Eta egia da, Nafarroan milaka herritarrok euskaraz bizi nahi dugula. Eta gure eskubidea denez, hori egia bihurtzeko neurriak hartu behar dira.